gaurko gure lagunari, gonbidatuari galdetu beharko goniokea, larun batean estresatu egin zen edo gozatu egin zuen. Segurazki biak batera egingo zituen, ezta? Bestela ez dago txapela irabazterik. Gipuzkoako txapelketa amaitu da, larun batean ilunben ia 7.000 lagunen aurrean jantzi du bere Gipuzkoako lehenbiziko txapela. Hementxe dago txapela, hementxe daukagu, eta txapelduna gurekin da. Biba, Alaia Martín. Aupa, Alaia! Aupa! Alaia, arratsaleo. Alaia! Horrela egingo du. Amarrekoa. Amarreko txikia, undia nahi duzuna. Bueno, amarrekoa, bertsoak amarrekoa jasotzen badu puntuazioan esan nahi dut. Ongi, ez da? Zait inoiz gertatu ez duzte. Hori inori gertatu ez zaio, hori? Amarrekorik? Ez dakit, galdetu beharko genuke. Hori Andonia gaina jakingo du, seguru. Bueno, Alaia, lehenik eta ben zorionak. Eskerrik asko. Txapela hementxe daukagu. Ez dakite lurrera jeisteko denborarik edo betarik izan duzun? Esango nuke ez. Oraindik ere gorputzean ikuste dut ilunbeko zurrunbilo hori darabildala eta txapel hori ere hori distantzian eta ilusioz eta begiratzen dut, baina oraindik ere emozio guztiak festa hortan dabiltza eta hala behar du agian, lehenengo ordu hauetan. Eta finalean botatako bertsoak edo egindako bertsoaldiak atzera egin eta errepasatzeko tarterik edo aukerarik izan duzu? Lehen gauean ez, eta gainera konstientek egin nuen, normalean bana errepasatzeko, baina, sentsazioan geratu nahi nuen pixka bat, eta gero denbora soberan ez dut izan, etxeko martxarekin ere. Ez ditugu pakean utzi. Eta pixka bat, bertsoaldiren bat hain garbi ez neukana errepasatu dut, baina saioa bere hortan osorik ez dut entzun. Orduan asko nago sentsaziotan, eta badaukat garbi xamar egin nuena, ariketa bakoitzean, nondik nora, baina ez daukat oraindik irakurketa edo entzuketa sakonik eginik. Eta sentsazioak zein izan ziren, Alaia? Zu nola sentitu zinen, oholtza gainean? Esango nuke nahiko kontziente sentitu nintzela, ez? Eta horrekin gustura geratzekotan agian bereziki horrekin geratu nintzen. Nahiko kontziente edo nahiko presente egon izanarekin, gozatu izanarekin bertsokideekin eta zegoen plaza puskarekin, geneukan aukerarekin eta sortearekin. Eta horrekin, nahiko eroso esan baldin badaiteke, ez dakit eroso, segurazki ez da hitza, baina nahiko lasai sentitu nintzen behintzat. Goizen jekita ze gorputzakin esnatu zinen. Hor nabaritzen Alaia, gaur erkin hau, edo gaur, kuidao. Batzutan bilatzen dugu, erantzunen bat, horri begira nola ote gauden, eta autotesteatzen dugu gure burua, baina oso zaila izaten da asmatzen nik uste dut, zuek ere esango duzu, baina lehenengo bertsoa kantatu arte, lehenengo esan nahi dut sortu momentuan, agurra askotan etxetik ekartzen dugu ez, baina momentu hortar arte zaila da jakiten. Ni goizean ilusio handiz jaikin nintzen eta, sentsazio honekin, baina oso urduri ere, bai. Ez egun hortan bakarrik, ez aurreko egunetan ere, ala nengoen ordan. Oholtzan eta egoeran eta ariketan eta ideian eta gorputzaldi hortan jarri arte oso zaila da asmatzen, nola gatozen. Eta lehenbiziko bertsoa izan zen ofiziotan egintzen duten lehenbiziko ariketa aurten berrikuntzetako bat izan da neurria libre zelako. Nola bizi izan duzue aldaketa hau, bertsolariek? Bageneukan bertigo puntu bat eta prentxaurrekoa egin genuenean, aitzaki eman zigun aukera irekiera horrek, geure artean hitz egiteko egin nahiko genuken hortaz, baina ez zegoen jakiterik kombinazioa zein izango zen, azken batean zozketa egunean bertan egiten dugu, egunkiten zegoen zenbakiarena, ez zegoen jakiterik gurutzaketak zeintzuk izango ziren, bakoitzak egin genuena da gure sensazioak azaldu, guk final bat nola hasi nahiko genuken esan, bakoitzak nola bizi duen hori, zerk ematen duen lasaitasuna, zerk beldurra, ze irrika, ze erronka, ze motivazio, eta uste dut horrek lagundu zuela taldea osatzen eta elkarrezketa batzuk sortzen, eta egia esan, orain, pixka bat perspektibaz begiratuta uste dut mesede egin zigula denoi, aurre begiraka horrek eta finala hasi nahi genuen modua kolektiboki pentsatzeak. Ondoren hitz egingo dugu gehiago honi buruz, baina lehenik eta behin zure bertso batzuk entzun behar ditugu, zure puntu erantzunak. Batekin hasiko gara, ea gehiagorako denbora dago. Hortxe, Alaia, puntuak erantzute. Nola moldatzen zara etxeko lanetan. Beti ibili oin naiz ni nere planetan.
nahiago etxean baino, ibili kaletan, ni ere erortzen naiz kontra esanetan. Bigarrena, emakumeen lana zen iraganean. Ta ez aldugu segitzen, igualtxu planean. Orain begiratuaz gugeu aidanean, emakume asko dabil doanik lanean. Hauek izan ziren, beste bat ere bazen, baina bi entzun ditugu, ariketa labainkor honetan, nola sentitu zinen, nola ikusi duzu orain zure burua? Bai, abitu, hau ez neukan berrikusia. Ez beti da, arrotza norbere buru ikustea, baina, uste dut gai bintzat mamitxu bat tokatu zitzaidala eta zer esana ematen zuena, sorte izan nuela. Horrekin, eta ariketa irristakorra da, baina niri asko gustatzen zaidan ariketa bada. Eta, beste era batea funtzionatzen dugu alakoetan, baina, uste dut jolasti hartu behar dela, zabalik hartu behar dela, eta badela entzuleak askotan eskartzen duen ariketa bat, gainera. Bertsosaio aurre ikusi zenuen bezala joan zen? Esan nahi dut, buruz burukora iristeko aurreko bideo hori, espero zenuen bezala zijoan? Oso aurre ideia gutxi eginda neukan. Finalaz edo saioaz, ez dagoelako asmatzerik ze gorputzaldi, ze gaikera, ze kiderekin tokatuko zaizun. Erabat final ezberdina da, tokatzen zaizun kidearen, gaiaren eta gorputzaldiaren arabera. Nahi nuen esateko aukera izan, bizi dugun eta gaituen garaiaz eta lurraz aritu, eta inguruko errealitateak ekarri eraman, sentsazioz bai ibili nintzen agian nahi nuenaren erregistro hortan, gaietan agian espero nuena baino, geruza bat kanporago edo. Ez horregatik disgustura, baino agian espero nuen beste geruza bateko gai orain artean txiki izendatu ditugun beste gai batzuek plazaratuko zirela, eta justu ez zitzaizkidan agian ez, niri egokitu. Baina tokatu zitzaidan bide horrekin ere egia esan eskertuta nago, uste dudalako tokatu zitzaizkidan gaiek ematen zutela bide, eta ni ere nahiko erraix kokatu nintekela gai eta posizio horietan, eta hori ere sorte bat izaten da. Hoi hartzun edo erresonantzia egiten zuten gaiek edo oso urruti hotz guzten zaituzten. Ordan uste dut bidea nahiko atsegina tokatu zitzaidala. Alaia, hor Andonia gaina ikusi dugu, guk lana bagenuen eta orduan telebistatik ikusi genuen finala, eta ikuste genituen, zuek abesten eta publikoan, elkarren ondoan Imanol Murua, Andonia gaina, Maialen Lujanbio, zuek ikusi zenuten estampa hori, esango dugu, ala ez zineten horren kostiente. Ni gaur jabetu naiz, zorionez aztu egin nintzela hor zeudela. Ez da eroso izaten normalean bertsolariak edo adituak lehen lerroetan egotea, eta palkoa ingertu zegoela jakin nuenean, izutu egin nintzen prentsaurreko egunean, eta gero aztu egin zitzaidan finalean egunean, eta gero goratu naiz zepozik nagoen aztu izanaz. Hori aztu izanaz. Ederki, buruzburukoaren momentua iritsi zen, eta Beñat Gaztelumendirekin buruzburu aritzea tokatu zitzaizun. Beñaten zenbakiak ez ditugu aipatuko, baina okerrezkoa gaude 5 final, 5 buruzburuko, eta horietatik 2 irabaziak ditu. Zuk Beñaten izena entzun zenuenean, ze pentsatu zenuen? Pentsatu deus ere eta sentitu gauza asko, Beñat asko maite dudala batetik, nabarmendu nahi dut, lagun bezala lehenengo, eta orduan poz handia, berarekin momentu hori konpartitzea sorte handia delako, eta baita bertxokide bezala, zuek ere ongi dakizuen bezala, Beñatekin kantatzea beti da aukera on bat, aukera erraz bat, eskuzabaltasun handia daukan bertsolari bada, begira oso fina eta oso orokorra daukana, orduan lasaitu bat eta poz bat izatzen dintzako Beñatekin konpartitzea. Bidea urte askotan eta txapelketa honetan ere zehazki oso gertutik egin dugu, asko lagundu dit Beñatek bide honetan guztian, orduan azken etapatxoa berarekin egitea, goixoki bat. Bertxotan entzungo zaituztegu, hor izan zen gai bat, gurasoak zinetela, umei partxisean irabazten uzten zenietela, ez zenietela uzten, ez dakit zuen artean ere ezote zineten aritu hor, begira.
baina eztabaidak onak dira, ta ez da ikasten gutxi. Bi hitz ezberdin baina antzerako, irakatsi, erakutsi. Aizu lastana guztia ez da ego mimota igurtzi. Irabaztera ohituta zaude, ta bingoz beste oi utzi. Ai garaipenak eta nik dugu makina bat zilboreske. Bizitzan ez da inor gailentzen eta nahi duen hainbeste. Ez zaiteztela mesedez hasi beñatek galtzeko eske. Nik irabazten ezin detutzi, zue gailendu zaitezte. Hori meritua zute. Hau. Ni beti harrituta geratzen naiz, izugarria da zuena. Txalo zaparrada handiak, eta orain, bizitza errealera itzulita, zu gaina umeekin jolas egitea zerren ere badakizu, irabazten utzi, bai, edo ez? Utzi. Hori eguneko galdera bat izan daiteke. Egia esan ni uztekoa naiz, ez dakit, ez nago zorionez hor papera zehaztuta zegoen, eta ez dakit ziur ikuspegi ezitzaile batetik zer den hobe, ez? Nik uste txandakako zerbait dela baino. Niri ateratzen zaitu uztea. Hor, neurrian izango da kontua, ez da? Neurrian asmatzea, ez da? Bai, seguraski bai, baino, kosta egite zaite. Aukeran, pixkatu, kantatu nuen, irripar hori aukeran ainarrexe onda, kosta egite zait. Hor, partxizean bintzat. Lehen aipatu duzu ere, hasieran kolektiboa aipatu duzu, zortzikotea, orain ere beñatekin esaten duzu, bai, bide lagun bezala, baina txapelketa bat da, eta hor ja lehia dago, bata edo bestea. Bertsolaritzan ez dago lehiakortasunik ala? Bai, badago, eta seguraski horregatik zegoen ilun nahiko beteta. Bai. Estela astebururo desaioak eta aski jende izaten da, baina ez, osagai hori existitzen da, badago, eta gure artean ere egon badago, baina esango nuke egon litzekenik eta era sanoenean edo antzerakoenean dagoela, eta itxuraz nahiko politikoki zuzen geratzen da, baina uste dut egitik desente daukala, normalean lehia hundiena daukagula geure buruarekin edo borroka hundiena horri izaten dugula, egin nahi dugunaren, egin dezakegunaren, egiten asmatzen dugunaren, gaiak uzten digunaren barruan, horri biltzen garela. Gero, noski, den hori gustatzen zaigula, ez? Tontorraren punta txiki hori, baina oso txikia da puntatxo hori, eta oso gutxitan tokatzen da. Orduan, horren konstiente ere bagara izan, beraz, horregatik saiatzen gara bidea gozatzen, da batez ere, bertxotan ezinbestekoa da. Elkarrizketa ezinbestekoa da sarea, ondokoak eustea, ondokoari begiratzea, ondoko entzutea, ordan benetazkoa da, hor dagoen, ez? Konexio lotura sare hori benetazkoa da, bestela ez du funtzionatzen. Lehen esan duzu gaina berak asko lagundu zaituela, zertan lagundu? Zerrenda luzea da, honik beñaten handik bertsolari bezala ere asko ikasi dut. Oso pertsona eta bertsolari ezberdinak gara, baina berak bertsoari bere bitzaren eman dion zentralidadea, pixua eta garrantzia eta sakontasuna handia da, eta niretzako hori eskola polita izan da. Eta gero lagundu dit gauza askotan, umorean, ondoan izatean, konfidantzan, eta partikularki eta zehazki aurtengo urtean nire bizi logistika errazteko, bera ere hurbildu delako jartzuna, bertso eskola batzuk egitera, zenbaitetan 40 minutuko bertso eskolak egitera, uzten zigunaren barruan egoerak, eta ez, beste behin ere eskuzabaltasuna handia izan duelako, eta gero, sortzaile bezala ere miresten dudalako. Este bertxokide asko ere bai, holtza hortan zeudenak eta ez daudenak, baina behinat bereziki, gaina bide lagun eta urtea askotan izan denez, gauza asko dauzkat behinati eskertzeko. Kontua kontu gailurraren punta txiki horretan zu izan zinen, larun batean, eta agurreko bertsoa oso berezia izan zen, desberdina izan zen, hementxe.
Bihurtu ditzagun lagunak, bizitzaren tenplu, badakitenak zer noiz nola, eta non galdetu, entzuten gaituztenak naizta, pixkat logaletu, ta etxe bihurtzen dutenak. Edo zein ez leku, mendeko hitza bilakatu, den ontan mendeku disolba dezagun eskuina, tauzoa ezkertu, egon gaitezen lagunekin, auskorta inprefektu, elkarrengandik gertu eta elkarrentzat gertu. Bai, agur berezia benetan, Fernando Cabreraren El tiempo está después, abestian oinarretutako doinua, eta bai, harrituta utzi gintuen, utzi zuen publikoko zati handi bat, doinuaren berezitasunagatik, ezta? Kantu hori Argentinan pasan nuen denboraldi luze batean ezagutu nuenik, ondo esan duzu egilaren izena, baina nik Lilina Herreroren ahotsean ezagutu nuen eta asko gustatu zitzaidan, eta bazegoen hor niretzako itxiera jolas bat 2009an izan zen Argentinako egonaldi hura, eta nire itzultzeko motibotako bat, inguruneaz gain, asko maite dudan ingurune horrenez gain, izan zen, jabetu nintzela benetan zenbateko atxikimendua eta maitasuna nion gure lurrari, gure hizkuntzari eta bertsogintzari, ez? Eta hori izan zen motibo handi bat itzultzeko, ez? Eta nire bidean ere lana euskeratik egiteko. Orduan, itxieratxo bat zen zentzu ematen ziona erabakiari, eta zerbait nire sentitzen nuen egin nahi nuen, eta orduan, finala baino lehen, pentsatu nuen egun batzu lehenago, doinu hori izan zitekela hori, atmosfera hori emango zidana. Alaia, berrikuntzak aipatuta, finaleko beste berrikuntzetako bat, gazteak izan dira, ezta? Lehenbiziko finalean egon direlako bai Aner, bai Andoni, nola ikusi zen dituen? Ekarri zuten freskura horrekin? Bai, eta Neritz berak ere ez, paperre berra jokatu zuen, eta gaztenen kasuan, iruditzen zait, izugarrizko distira eman ziotela finalari, gaina abia puntutik eta kasualidadek ala nahita, lehenengo ofizio hori elkarrekin egin zuten, eta neurriaren askatasun hori beraiek baliatu zuten, hain neurri eta egitura eta doinu berezia hartuz, eta ofizio eder bat josiz, errekondoren kasuan izugarrizko txapelketa egin da ator, eta patata bixi, patata hil horien joku mikain bat egin zuen, eta Aner niretzat ikusgarri aritu zen ilun ben, ni momentu bat baino gehiagotan, eta nahiko barruan sartuta egoten naiz, baina liluratuta geratu nintzen, gaitasun horrekin eta esan indar horrekin, eta uste dut asko eman ziotela saioari, plazari, asko ematen diotela eta emango diotela hurrengo urtetan, eta zorionez beste zalego bat ere ekarriko duela horrek, eta holtza pixkanaka oraindik nola eta zenbat zabalduko den ez dakigu, baina zabaldu behar luke, baina bide honetatik izango dela uste dut. Alaia, zure txapelera itzulita eta pixka bat amaitzen joateko Gipuzkoako txapela irabazi berri duzu. Euskal Herriko txapelketan nola ikusten duzu orain? Urruti dago, zentratuko zara? Bai, urruti ikusten dut, oraindik ere ez. Hau erabat bizi gabe edo, ez? Berelekoan kokatu gabe daukat. Joango naiz, Euskal Herriko hortara, eta pozik gainera, eta ilusioz hartuko dut, baina uste dut lehenengo arnasaldi bat, irakurketatxo bat, egongo dela, eta oraindik bizipen asko pilatu behar ditugula ara iristeko, eta lanketa hortan eta bilaketa hortan jarraitzeko ilusio handiarekin nago, baina urruti ikusten dut, eta egunez egun, astez, saio. Eta txapela pentsatu altzo, non jarriko zuen? Jak. Ez dut pentsatu. Metik ez tarea. Eta ez dakit etxean kokatuko dudan, edo lagunen bati, edo familikoaren bati bai. Begira. Presentzia handia hartzen du horrek, eta egunerokoan agian egunerokoan egotea. Ni balio handiagoa eman.